Harman eta Braun galbanometroa 1900 urte inguruan egina dago eta eskoletan zientzia irakasteko sortu zen. Galbanometro batek oso txikiak diren korronte elektrikoak neurtzen ditu eta bere funtzionamendua elektromagnetismoan oinarritzen da. Baina nola dago egina? Ferra formako iman baten poloen tartean burdina gozoz egindako zilindro bat dago eta bere inguruan bobina bat kulunkatzen da orratz bat lotuta duelarik. Bobina honi bi metalezko kiribilek korronte elektrikoa ematen diote eta aldi berean orratza zerora itzularazten dute. Korronte elektriko bat bobinatik pasatzerakoan, imanen eremu magnetikoarekin eraginaren ondorioz, bobina eta orratza biratu egiten dira. Orratzaren mugimendua handiagoa izango da, bobinak itzuli gehiago, azalera gehiago edo imanak indar gehiago badu. Orratzaren mugimenduaren noranzkoa, korronte elektrikoaren zentzuaren menpe dago. Neurgailu honek 3 funtzio ditu, galbanometroa, amperemetroa edo volmetroa. Amperemetroa eta volmetroa galbanometroak dira, baina zirkuituan erresistentziak dituzte korronte elektrikoaren arabera. Hasierako neurgailuak soilik eskala bat zuten. Geroago, hainbat eskala neurtzea posiblea izan zen bakoitzarentzat konexio puntu bat jarriz. Gaur egungo neurgailu digitalek 2 konexio puntu dituzte eta irakurketa digituen bidez egiten da.